zure esku, nire esku, gure esku. Gurea guztion esku dagoen dinamika herritarra da. Erabakitzeko eskubidearen alde, Euskal Herrian lan egiten duen dinamika. Etorkizun hautatu ez besteri, hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik, ez dugu beste inor mendean hartu nahi. Etorkizun hautatu ez besteri, artesan bidea gure esku dagota, eta malauko ekainaren sortzian, Durango eta Iruña elkartuko dituen gizakatea gauzatuko dugu. 123 kilometro, 50.000 lagun, aldarrikapen bakarra. Nazioa gara eta erabakitzeko eskubidea dugu. Herritarron garaia da. Artezagun bidea gure esku dago da.